badakizu zer den S, S izkia ez, E, S, E, akronimo bat da. Ekonomia sozial eraldatzailea laburtzeko erabiltzen dugu. Seguru entzun duzula kontzeptua inoiz, baina ulertu? Badira antzekoak diren edo lotura duten beste izen batzuk. Ekonomia solidarioa, ekonomia komunitarioa eta beste asko. Hauek guztiek oinarri komunak dituztela esan daiteke. Baina, zer da komunean duten hori guztia? Hauxe, jardun ekonomikoaren bidez gizartea eraldatzea dute helburu. Nola? Pertsonen eta planetaren ongizatea bermatuko duen norabide bateran zeramanez. Pizka bat sakonago aztertuko dugu. Ekonomia gizarte zientzia bat da. Aztertzen duena baliabideak nola ekoizten diren, nola banatzen diren eta nola kontsumitzen diren. Gizakion beharrak asetzeko. Ekonomia kapitalista merkatuaren legeak gidatzen du. Hau da, eskariaren eta eskaintzaren arteko jokoak. Ekonomia sozialak aldiz, produktibotasuna eta irabazi maksimoak ez diren bestelako helburuak ere baditu. Adibidez, jasangarritasuna, desberdintasun sozialak gutxiagotzea, lan baldintza eta bizi baldintzak duinak sortzea eta beste asko. Baina, zergaitik gehitzen zaio eseari hirugarrene hori eraldatzailearena. Eraldatzailea da. Aldagai soziala kontuan hartzeaz gain, gauzak egiteko modu hori gizartean ahalik eta gehien zabaltzeko helburua duelako. Laburbilduz, aktibitate bat edo enpresa bat ekonomia sozial eraldatzailea izango da aldagai sozialak aintzat hartzen baditu eta ahalegina egiten badu joera hori gizarte osora zabaltzeko. Ekonomia sozial eraldatzailearen barruan mota eta forma askotako erakundeak eta praktikak daude, baina guztiak oinarritzen dira hiru printzipio hauetan. Lehenengoa, pertsonak erdigunean jartzen ditu. Alegia, pertsonen ongizatea oso kontuan hartzen da, bai langileena, baita aktibitatean parte hartzen duten guztiena ere. Ekonomia feministaren ekarpena da hau. Bigarrena, ekonomia modu demokratikoan antolatzen da eta berdintasuna bermatzeko asmoz. Prozesu parte hartzaileak eta horizontalak sustatzen ditu, partaide guztien iritzia kontuan hartuz. Eta hirugarrena, sortzen diren ondasunak eta zerbitzuak pertsonen beharrak asetzeko dira, edo komunitatearen beharrak bestela. Ez dira adibidez espekulaziorako tresna izango. Hiru ezaugarri horiengatik ekonomia sozial eraldatzailearekin kooperatibak lotzen dira maiz. Azken finean, kooperatibak dira funtzionamendu demokratikoena ahalbidetzen duten enpresak. Baina horrek ez du esan nahi kooperatiba guztiek modu sozial eta eraldatzailean jokatzen dutenik. Eta bestalde, kooperatibak ez diren enpresa, elkarte edo praktika asko daude. Ekonomia sozial eraldatzailearen oinarriak partekatzen dituztenak. Euskal Herrian, ildo honetan lan egiten duten ekimen ugari daude. Tartean, ekonomia soziala edo sozial eraldatzaileko proiektuak batzen dituzten bi sare. Olatu COP eta REAS. Sare horiek Euskal Herria justuago eta iraunkorrago bat eraikitzeko helburua dute. Haien webguneetan arakatu dezakezu gaian gehiago sakontzeko. Ikusiko duzuenez, sektore mordo batean ari dira dagoeneko lanean begirada honetatik. Dena dela eta azalpena osatzeko alde ezain politari ere begiratuko diogu. Ekonomia sozial eraldatzaileak Euskal Herrian behintzat erronka asko ditu. Besteak beste, hauek, babes politiko eta juridiko falta, gizarteko sektore zapalduenetara iristeko zailtasuna eta sektore industrialetara egokitzeko erronka. Ulertuta, ezta? Dena den, gonbidatzen zaitut eredu zehatzak ezagutzera. Praktika zehatzen berri izatea da kontzeptua ulertzeko modurik onena. Horretarako modu on bat batura.eus webgunea arakatzea da. Bertan, mapa batean jaso dituzte ekonomia sozial eraldatzaileko eragileak diren elkarte eta enpresak. Begiratu ondo, seguru bat baino gehiago duzula etxetik gertu. Ekonomia ulertzeko gako gehiago nahi badituzu, badakizu, arpidetu. Hurrengora arte!